Aurrekontuen jaitsiera krisiaren eragina dela eta nabarmena dela ikusita, argi dago inoiz baino gehiago lehentasuna jarri behar dela mahai gainean, eta alde horretatik, aipatu gau moduan, lehenengo lehentasunen artean noski gizarte politikoen aurrera duen protagonismoa uka ezina da. Alde horretatik, beraz, nolai pertsona eta kolektibo kaltetuen beharri erantzun egokia emateko diseinatua dira aurrekontu hauek dudarik gabe. Bestaletik aipatu ere jarraitzen dugula sustapen ekonomikoarekin ere nolabait politika hauek bultzatzen, merkataritza, ostalaritza, enpresa, pertsonen profesionalizazioa, formakuntza eta turismoa hortan protagonismo ukaezina eukiko dituztelarik. Hirugarren nik aipatuko nuke kalitatezko oinarriko zerbitzuak ere nolabait bermatuak direla. Getxoko ezaugarriak dira denok dakigun moduan, hain zuzen ere garbiketan, zabor biltzean, segurtasunean, kale eta gune publikoen garbiketa eta bar, hor eskaintzen dugun kalitatea, lehen esan duan moduan getxoko ezaugarria da, eta jarraituko dugu alde horretatik. Aipatzea era, inbertsioen atzeratzea eta horrela egingo direnaren inbertsioa bermatze hori zehaztuta daudela aurrekontu hauetak, hanak aipatu duen moduan, abenduan osoko bilkuran adostu edo hartu genituen erabakien arabera getxo antzokiaren ejekuzioa pixka bat eramaten da denboran, eta hori nolabait urte honetarako pixkat erraztasun gehiago ematen dizkigu, eta gero ere nik aipatuko nuke, azken batean guretzako importantea ere delako, kirolan, kulturan eta formakuntza musikalean getxok eskaintzen dituen zerbitzuak, azken batean getxok kirolen bitartez, kulturetxearen bitartez eta Andres Isasi musika eskolaren bitartez ere bermatu iten direla aurrekontu hauen bitartez.